Kaixo, Sara Diego naiz, proiektu sozialen teknikaria. Munduko milaka gazteren antzera, klima aldaketaren aurkako borrokan nabil. Zalantzaren gabe, gure planetak arazo asko ditu. Baina inoiz ez dut ikusi, gu eta munduko gainerako espezieak hainbeste mehatxatzen dituenik. Klimaren krisiaz ari naiz. Ziurrenik hauteman duzu norden guztiaren arduradun. Gure egungo eredua ez da jasangarria, kontsumo globalizatua eta erauzpen industria direla bide erregai fosilak erabiltzean eta lurra ustiatzen oinarritzen baita. Itzulezineko puntura iristen ari gara. Berotegi efektuko igorpen garbiak berehala zerora murrizten ez baititugu, beranduegi izango da. Eta noski, ohikoa den bezala, herrialde kalteberenek jasaten dituzte ondorio larrienak karbono dioxido gutxiena igorriarren. Askok ez dakite ordea, adiskide mordoa dugula klima defendatzeko beren bizia ematen. 2020 urtean, lurra eta ingurumena defendatzen zuten inoiz baino pertsona gehiago ere hil zen. Batez beste, aste bakoitzean 4 pertsona baino gehiago. 10-tik bat gainera, generoaren berezko mehatxuei sexu indarkeria barne aurre egin behar dien emakumea da. Beste defendatzaile askok, eraiak izan gabe, bestelako indarkeria motak pairatzen dituzte natura eta ingurumena defendatzen dutelako bakarrik. Guztion alde ari dira, bai eta etorkizuneko belaunaldien alde ere. Haientzat ere, zaindu behar baitugu planeta. Indarkeria horren guztiaren atzean, enpresa eta interes ekonomikoak daude. Haien helburua da, giza eskubideen eta planetaren mugin gainetik areagotzea negozio eredua. Klima aldaketaren aurkako borroka horretan, munduan funtsezko ekosistema baldin bada, zalantzaren gabe Amazonia da, eta egun arriskuan dago. Oianak, milioika tona karbono dioxido zurgatzen ditu. Planeta berotzen duten mundu osoko berotegi efektuko gasen kopurua murriztuz gero, klima aldaketa gelditu eta egonkortuko da. Baina bere zeregina ez da horrekin amaitzen. Amazonas ibaiak planetako ur-gesaren erreserba handiena du. Horrez gain, lurrean bizi diren 10 espezietik bat bertan bizi da. Erauzpen proiektuak direla medio, Amazonia mehatxupean dago. Populazioak mugitzen dituztelako eta baso soiltzea areagotzen dutelako. Zuzeneko ondorioak dira ingurumena hondatzea eta herri indigenen, hotz, oianeko zaindarien kultura naiz nortasuna desagertzea. Baina aldi berean, jokoan daude klimaren egonkortasuna eta planeta osoaren bizia, geure bizia. Hauek dira gure etxe komuna defendatzearen aldeko borrokan ditugun berri txarrak. Berri onak ere badira ordea. Izan ere, ingurumena hondatzearen arduradun garen neurrian, klima aldaketa gelditzen lagun dezakegu. Erakunde eta mugimendu indigenak. Gizarte zibila. Eliza. Eta giza eskubideen eta justiziako sozialaren aldeko gobernuz kanpoko erakundeak mugitzen ari gara Amazonia eta bertako herriak babesteko eta honakoen bidez egiten dugu. Bizi ohitura jasangarriak sustatzea. Ordezkari politikoen aurreko mobilizazioak. Giza eskubideak urratzen direnean salatzea eta horiek defendatzea. Eta herri indigenekin elkarlanean aritzea. Entre kulturaz eta alboan gobernuz kanpoko erakundeek indarrak elkartu ditugu mugimendu global honekin bat egiteko. Eta abian jarri dugu Amazonia gara, defenda dezagun gure etxe komuna kanpaina. Sartu somosguionamazonia.org webgunean eta erabili gure materialak sensibilizatzeko. Parte hartu mobilizazio ekintzetan eta sinadurak biltzen. Eta lagundu ekonomikoki herri indigenei. Denbora gutxi dugu. Guztiak gara Amazoniaren kide. Orain, zukekin behar diozu.